Baina zure atxitxa eta zure atxa ere bai, eta zu hirugarrena. Hori bizkarrian emateko pisua da, edo alrebez, esatezu, bueno, atxitxa eta aita hain zeak izan da, ez, hain fuertiak, nire bai, hortanua. A ber, azkenen, oina ezu, ze zamaga da, azkenen bizkarrera ematezu, nire referenteik handina eta nire idoloik handina nire aitona izan da beti niretzat. Ez dut ikusi, harri jasotzaio ezela, baina bai irakurretela beretaz, bai jakin detela beretaz, argazkik eta hola. Betxudare barkatu, horra gertzen da, horra ez da. Ez horra itxa, baina da gaitxona ez duteu. Oida, harri herriko programa hautengon. Nei uste esan diela, zuk harri jasotzen hasi izan nula, zure atxonan argazki bat ikusi ondoren. Bai. Hori ala da? Bai, zenik aitona asko ikusten nun, argazkitan, etxen da, azkab argazki. Eta, bai, oza, jendeak igual pentsatzeu, aitak esan ditela, edo azteko, edo... Eta nien ez goatzen, beti berdina ez dut, hain txikian itzan, nien ez tekat ze hori, baino bai ez dut, junitzala eta aita harri jasotzen hasi nahi. Nola? Eta gaina ni oso pertsona lotxatia, eta amak eta ez dut, baina nola hasi, gero ez da plazateako, nola hasikoa eta baietz, eta baina bazkat argazki lotxa inda plazan, eta hola zenitzen, bai, ondala 12 urte, ondala gutxin ditut.